zen, eskenean telebistan eta profesionalak ikusten ebazalako, baina, bueno, egia da, ja 12 urteaz edo, lehenengo emakumeak ikusten hasi nintzela, emakume Mastercup txapelketa sortu zanean, ja telebistan gertzen hasi ziren emakumeak, eta hor lehenengo referentetzat Olatze Arrizabalaga izenean, eta bai, oin beragaz jolasten. Eta posi. Zein garrantzitsua den ikusgarritasuna ematea, ez? Txikiak garenean, ez bakarrik futbolean edo bestelako kiroletan emakumezkoei, erreferenteak izateko, azkenean bidea egiteko. Bai, hori da, azkenean uste dute beharrezkoa dela ikustasun hori, nik txikitan ez nahenaki, baina, bueno, oin gerozta gehiago gabiz telebistan urtetan, eta uste dute oingo, txikerrak badekela referenteak, eta hori etorkizunerako be ona da.